Iparraldekuak, Zaki eta Magoz, berrogei erreskua. Agian, jokua, lortu dezakete, Iparraldek. Markagailuko itxulotzeko bintzat, ari joko dut. Boa. 15 urdin. Venga, errexer. Oitamar eta berrogei. Oindik ere aukera hotxe daukate. Iparraldekuak joku egiteko. Txo! Onandoni. 15. Ez dute lortu, Gipuzkoarra lortu dute 15. Oitamarna daude. Hemen inok ez du ezer barkatzen. Mundua daka. Denbora gainean daukagunez, joko hau bukatzen danean, partida amaitu utziko dugu. Ez dakigu jokoak nork